tokian Urdaibai. Hondarribik Urdaiberi maniobra ostean 6, Pedreñari 11, San Juani 12. Ez dakit maniobra garai honetan bermiotarrak ez diren izan onentsuenak hobekien moldatu direnak, Baserri. Bai, ziebo hone mandute ontzia trabeskatu zegonien baga horrek lagundu egin dio popa zuzentzen bultza horren ondoren, eta hor dago lehia, baina Hondarribiarrak hor hirugarren kale horretatik burua mantentzen ari dira, eta hor, sei bat segundo aldeakin, Pedreñare pixka bat lehia hortatik urrundua, eta Pedreña eta Pasai Donibanek beraien arteko hor hirugarren laugarren leku horretan borrokan, Josu Zabalondo gurekin, Urdaibaiko presidentea. Josu, bazaudete eta ez zaudete. Ez da asteburu ona izaten ari, estropada gaurko bintzat ez da amaitu oraindik, baina Jose Manuel Francisco berak onartu du atzo gaizki. Bai, egun olelago, bai oso txarra, asteburu txarra benetan, igual dizelako, Ze pentsa dugu batzoko pasata errekuperako lasore, baina guztien hotz gaur antzin gabiltzezela. Itxuraz lehenengo kalea ez da batxarra, San Pedro bikain moduatu da, baina horri ere tekina atera ezinik gaur. Atzo be, denpora honak entiu laugarren kaletik jundizen da gube laugarren gara. Da, ontsa esan duzu modun, San Pedro Leongotik etekina eta dau, guk ez dugu ataratzen. Principios, 5 segundo lagoaz, ez dakitze, onden jo faltala denpora asko, baina ez dakitze. Uste dut, belarrizak bajatut zumiko dola etzera. Banderaren lehia ia, oraindik ezin da esan, baina ia atzo bertan galdu zenuten, baina beste bat ere badagor, eta buru belarri horren bila zoazte, argi dago, Jose Manuel Franciscoren jarrera ikusi besterik ez dago, blokearekin jo du, gaineru bera ateratzen du, liga, atzo puntu asko galdu eta gaur ere arriskua. Bai, holan da, posik egon ginen errekuperatu duna indala asteri, baina hemen ezin da iztarra antzat, zuk eitzen duzunea horrengo uni bestatekin leke, eta ikusi duzu, atzo da gaur bebai, ez da izan pasakoan, igual beste pare puntu bat, zokeza balduko dugu. Ez dakit zango dan, beranduek liga bila juteko, baina asko falta ondo nio, eta leginduko gara. Eskerrik asko. Zueri. Zipen pixka batekin Zabalondo jauna, Hondarribiarrak ordea posik izango dira, zailkapenean bizpairu postu irabazteko moduan dira. Hortxe, atzo adibidez Urdaibaik 21-06, Hondarribik 21-10, une honetan Hondarribik buelta emango lioke zailkapenari. San Pedroren denbora ere garbiari dira hobetzen, orduzu erreferentzia, 6 segundo azkarrago Hondarribiarrak. Bermeotarrak hori bai orain eusten ari dira brankaz. Hondarribik Urdaibairi 5 segundo, Pedreña 12, San Juan 14, Urdaibai bai orain eusten Hondarribiaren mailari eusten eta segunduren bat jaten brankaz. Bai, hirugarren luze honetan Hondarribiak tarte handiagoa sartu gabe eusten ari dira hor lehenengo kaletik Bermeoko taldea Urdaibai, eta pixka bat laugarren azken luze horretako esperantzakin, baina Hondarribia oso estropada polite egiten ari da, eta aurretik doanak beti abantaila hori du, Ahora! ¡Eso es! ¡Ay! ¡Acaba! Asier Arego, ongi bukatzeko eskatuz, presaka esaritzeko. Eta errekuperatzen ari dira bai garbi. Hondarribiak maniobra garaian 7 segunduko abantaila zuen Urdaiberen aurretik eta orain 4 bakarrik. Luze honetan hobeto Bermeotarrak. Bai, indarra handia dago talde horretan, eta gauzak pixka bat ondo ateratzen badira, ontziak ibili inberdu. Batio asko, gaitasun asko. Hondarribik 4 segundo beraz Urdaibairi, 11 segundora Pedreña, San Juan 13. Oso polita doa txanda, oso polita. Ba, ikusten da, binakako askotan gertatzen den bezala, lehenengo bileko Urdaibai lehian borrokan, eta beste lekurako Pedreña eta Pasai Donibane horre, Pasai Donibane Pedreñarekin lehia politian. Katamaranak ere baditu horrolatuen eraginez kolpeak eta mugimenduak, baina ulertuko duzue lan baldintzak ez direla lehorrean ditugunak marinelentzat eta gure kideentzat. Hondarribik orain 5 segundo Urdaibairi, abantailarekin hasi dute beraz maniobra. San Pedroren denbora hor, 14 eta 45 izan da. 14 eta 41, ia 42 Hondarribirentzat. 4 segundora Urdaibai. 9 Pedreña. Eta San Juan 13.
badatoz beraz. Badatoz, ontziak maniobra ostean 5 segundo. Hondarribik Urdaibairi 5 segundo. Eta San Juan darrek arazo asko baserri. Bai, nahi eta ezin, ez? Horre, Igor Makadak esan duen zela, horre, Espainiko txapelketako tarte horretan lankarga pixka bai, hori askotan gertatzen da, entrenamentuan lankarga baten ondoren, pixka batek gorputzak errekuperatu arte, urrengo estropadak ez dio oso onak izaten, eta nik uste dut pixka bate pasaitarrari hori gertatu zaiotela, ez? Lankargan ondoren, nekea izaten da gorputzean, eta hor, harintasun horren falta, ez? Baina, Pedreñarekin, leian, ez? Frantxis González Txabarri gurekin, Hondarribiko ordezkaria. Oraindik ere atzoko bigarren luzearen penetan 2 minutu txar, eta asko galdu zenuten, azkenean 7. egin zenuten, estropada ona, 15 segundo baino ez, baina 2 minutu txar. Bai, hori da, ez, orokorrean estropada oso ona egin genuen, estropada polita, gertatu zen bigarren luzean 2 minutos estropadatik kanpo egon ginela, pare bat olatu galdu eta denbora desente. Orduan hor geratu ginen, 8-10 segundo atzera. Urdaibirekin leian, beti ere zuek aurretik, ederki moldatzen zarete itsasoan, Bai, horixe da, gure helburua horixe zen, estropada hauetan ikusi ja benetazko gure maila zeintzen. Eta behar ere bai, sailkapenean gora egiteko, garesti dago oso, 8. tokia, estropada bikaina egin du San Pedro ere, gogor burrukatu beharra datozen estropadetan. Bai, diferentzi handia zegoen atzotegia, atzo ja koska bat gora egin genuen, gaur beste koska txiki bat egiten dugun, eta gelditzen diren estropadetan aukera dugun postu horiek aurreratzeko. Ederki, eskerezko. Bale, zuei. Eta Hondarribi eta San Pedroren arteko leian orain, Hondarribi azkarrago dator 8 segundo, Urdaibaik errenta ere badu hor, Urdaibai asko ari da rekuperatzen. Urdaibai eta Hondarribi parean datoz. Ikusi Hondarribi eta San Pedroren artekoa, baina orain Urdaibai kolatu pare bat aprobetxatu eta Bermeotarrak Hondarribiaren mailara heldu dira. Pedreña 9, San Juan 16. Hor ditugu bi ontziak. Hondarribi berriro joan da, 2 segundu, olatua zeinek hartu, hortxe dago diferentzia baserri. Eta ikusten da horre Urdaibai azkarre, 27-28 paladan, pixka bate hori, noiz hartzen den, olatuan gainean harrapatzen bada, hor azkarre arrauna pasaberra do, ontzia, olatuan laguntzaz aurrea joteko, ez? Bermeotarrak 0 kale eruntze etorriak dira nolabait ezateko, haien kalea lehenengoa dela kontutan hartuz, Hondarribi berriro ontzi bateko abantaila badu. Pedreña Urruti 15. Oso nahastua dago kuadrilla hori, Trebeak dira, badakite itxaso zabaleko estropadetan oso ongi moldatzen, baina gaur ere ez dute asmatu Pedreñakoe. San Juan arazoekin baita ere, baserri. Esperantza handiko taldea zen, denboraldia hasieran Pedreñarena, baino nik uste dute emaitzak ez direla gehien bat beraiek uste zuten alakoak, ez? Berriro Urdaibai hor olatu aprobetxatuz Hondarribiren parera. GPS-ak orain Urdaibai kokatzen digu aurretik. Baina Hondarribi ere hortxeari da olatuaren bila. Oso polita bien arteko leia. Hor da gure katamarana. Ezin gara kejatu baserri. Bertatik bertara ari gara jarraitzen bien arteko leia handi hau. Pare-parean, denbora berdinean eta katamarana horre albo batean kokatzen badaba bi brankak parean ikusteko modukoak, denbora berdina Urdaibai zertxo bat aurreago, baino aurreago edo atzeago hori olatuan arabera da eta lehia estua amaier arte. Une honetan biak lirateke San Pedroren aurretik 5 segundo bizkorrago datoz Urdaibai eta Hondarribia. Azken txampan erabakiko da. Txanda honetako irabazlea zein den. Urdaibaik atzo Hondarribiri atera zizkion 4 segundo. Orain Hondarribik segundutxo bat, olatua Bermeotarrentzat. Olatu hartu du. Hortxe da baita ere Hondarribia orain olatu ederki aprobetxatuz. Bia datoz, leia bizian, ikusgarria Jaun Andreo. Ikusgarria bien arteko leia. Hondarribi behar badatoz pare bat azkarrago. Hondarribi Bermeo, Hondarribi Urdaibai, Hondarribi, bigarren Urdaibai, segundo batean zartu dira biak, baina aurretik garbi Hondarribiarrak. Pedreña 3. tokian dator. Orantxe Borja Gomezen gizonak amaitu dute.
16 segundoko atzerapenarekin, eta hemen dator orain San Juan, Arrosek ere amaitu dute. 19:40 hori da Hondarribiaren denbora.